Krisi sakon eta orokorrean murgildurik dago Estatu Espainiarra, hori ez da berria. Baina krisialdi ekonomikoak gogor jodu estatua eta horren erregime eta horrek erregimen frankistaren erreformatik eratorritako eredu politiko eta instituzionalaren krisian nabarmen sakontzea eragindu. Estatu Espainiarrak pairatzen duen krisiak hiru adar nagusi dauzka krisi ekonomikoa eta honi aurre egiteko aitzakian langile eta herritarren aurka burutzen ari den erasoaldi basatia. Estatu ereduaren krisia bestetik. Aldarrikape nazionalei aurre egiteko kafe para todos itodaz amaitu da dagoeneko. Eta ustelkeria jotako eredu politikoaren krisia. Horain hogeita urte, estatuko botere faktikoek adosturiko ereduak porrot egin duela argiesan nahi dugu. Baina porrot horren aurrean, estatuak eginiko autua, ez da demokraziaren aldekoa. Ez da frankismoarek ikoloturak hautsi eta egiazko demokraziaranzko transizio bat egitearena. Zentralismoaren eta ukazioaren apustua egin dute Madriletik. Nazioaldarrikapen demokratikoen aurrean mehatxuarekin erantzuten du Madrilek. Errioi dagokigun erabakitze eskubide ukatuz eta estatu proiektu bat inposatuz gatazka politikoari behinbetiko aterabide demokratikoa emateko, Euskal Herrian harturiko konpromiso eta emaniko urrats garrantzitsuen aurrean, eskubide urraketan eta indarkenian oinarritzen den involuzioaren autua egin du Peperen gobernuak. Langileriaren bizkar utzi du gobernu Espainiarrak krisiaren ondorioen sama. Erreformaz, erreforma zerreforma eta murrizketa azmurrizketa, langileen eskubideen aurka inoiz burutu den erasorik bortitzena burutzen ari da gaur egun PP. Eraberean, erreforma hauen bidez, eredu zentralista eta uniformatzailea inposatzen ari da alderdi popularra. Lan itzarmenen aferan erakutsi duen bezala. Eta gastu publikoa murriztearen aitzakian, zentralizazio administratibo itzela burutzen ari da estatua. Ego Euskal Herriko instituzien autonomia urria utzaren urrengoaren mailan utziz. Hau da, eskaintza demokratiko bat egitetik urrun, eredu zentralista, ustel eta neoliberalean sakontzen da Estatu Espainiarrak egiten digun eskaintza bakarra. Sasiz eta ostopoz beteriko bidea da justizian, demokrazia eta eskatasunean oinarrituko den Euskal Herria erekin nahi dugun ontzat. Autua egina dugu ordea eta aurrera egiteko bidea zein den argi dakagu. Euskal Herriko eragileen zein herritarren arteko akordio zabalak konponbidearen, erabakitze eskubidearen eta langileriaren eskubideen defensan eta noski horrekin batera herri mobilizazioa. Horregatik, Euskal Herria bilduk manifestazioa egingo du sasi guztien gainetik Euskal Herria martxan lelopean abuztuaren amarrean donostian. Deia luzatzen diogu herritarrorori manifestazioan parte hartzeko. Involuzioaren agenda martxan jarri dutenei ozen esateko sasi eta oztopo guztien gainetik bere geroaren jabe izango den herri bat martxan egon badagoela.